irakurtzen dezutenean, nik uste dut ikusiko dezute, bueno, ni nahiko nuke zuek ere sentitzea, besteo sentitu genuen behar hori, kontatzen duen agatik eta kontatzen duen modua agatik. Bere kontatzeko moldea ezaguna da, oso gordina da, era berean moretsu, baina ez du errukirik. Eta hori bizkat lehuntzen du kultura popularraren etengabeko aipamenekin, ez? Horrek, nire ustez da, duen sarmaren parte bat. Ez duela konplexurik kultura popular aitortzeko bera zer den eta bere iturriak mundu ikusteko zintzuk diren. Eta, bueno, hori batetik, eta osker, gero, gai zehatza, oso liburu bortitza da. Nire bigarren partean, behin baino behiagotan itxi dut. Ez da horik, baina kontakizunearen barruan dagoena praktikamente da bibisekzio bat. Gurea edo gure gizartearena eta kasu honetan, bi gai nagusi daude, bata protagonista nola bizi duen arrakastak eman dion bidearen pasatze hori uko egin gabe bera zein den. Eta hori lotzen du bere lagunek bizi duten egoerarekin. Eta bere lagunen egoera da bat erabateko prekarizazioa. Orduan, prekarizazio horrek edo nola gaiztotu aldezaken giroa baita lagun minenen artean ere, ba, oso bai bortitza da. Eta tipoa oso modu esplizitoki parental admisorekin azaltzen du. Orduan, ba, gaia hau izan ez balitz ere beste komiki bat atera behar izan zuen une hartan euskaratuko genuke, segurazki bai. Ez bat, inbazan oso liburu txarra ba. Baina, bueno, eta gazteleraz baino azkarrago egitea, ezagutzen gaituztena badakite ikoi batzu garela. Eta hori izan erronka esplizituta esan al argitaletxea. Baina nik ez dakite gazteleraz argitaratuko. Ez nahiz aritua argital eta okerrez baina horrein arte mondadorik argiteratu ditu, eta nik uste dut gazteleraz saldu dela bere tipo honen obra, baina Ameriketan. Ez Espainiako ere muen. Frantzen eta italieraz bai, eta beste zera horrek izkutza dut. Bueno, ez dakit zer gaitik gaitan horrein gazteleraz, ez aita, ez aigua da. Baina lehena bakera du.